Eta egin lehenko pausuak emango ditugu, eta lehenko emarko guna da, goiko partean, sakatu denboraldi baten, segundu batzutan, eta piztu egin bada. Ben badaukagu Androiden maskota, oin desagertu egin dena, vale? Eta Android sistema librea da, vale? Appleek egiten duen kontrara, Android manipulagarria da, nahiz eta Google menpe egon, eta hainbat gauza egin daitezke, Appleekin ez. Appleen sistemariagian zerbait egin ezkero, adios, akabo da, garantia eta guztia, hemen ez. Erabilia daiteke, irekia da, eta hor formateatu daiteke, edozein gauza egin daiteke, eta beti irekia da. Bai, erabiltzailearen esku dago. Pizteko segundu batzu dira, eta lehenengo pantaila agertuko da, bai, ordua, data, bai, hemen ja erderaz dago, nik erderaz jarri duelako, hemen badago, bai, halako giltza itxi bat moduan, eta hemenko partean, ze konexio mota ditugun, kasu honetan ez dago konexiorik, eta bateria, zenbateko bateria daukagu, bateria erditik daukagu. Bateria ja gortxear dagoenean gorri jartzen da mobilen moduan, bale? Orduan, lehen aukera da, hau da, pantalla blokeo zaten dena, eta bako aukera, bale? Hemen, zakatuta, mantendu ezkero giltza hori, indizatugu eskerretara eta irekiko zaigu argazkia ateratzeko aplikazioa automatikamente, gora egin ezkero, lasterbide bat da Googleen bilaketa bat egiteko, goratu Google eta Android nahiko lotuta daudela, eta eskumatara egin ezkero, bai, giltza irekiko dugu eta tabletera sartzeko aukera izango dugu. Eta hau da, daukan itxura. Goiko partean hau da pantalla nagusia. Goiko partean, ikusten duzuenez, Googleeko lasterbidea dago eta Googleen ahotsa bitartez ere gauzak bilatzeko lasterbidea dago, hau beti egongo da hor. Eskumako aldean dago menu nagusia sartzeko botoia, laukitxo horiek. Hemen agertzen da erlojua, baina edozein gauza agertu daiteke, ze hau pertsonalizatu egin daiteke nahi dugun moduan, bai, ordenagailu mahaiko ordenagailu baten moduan. Eta gero hemen baitugu 3 botoi. Hau, atzera bueltatzeko botoia, bai, hemen goian daukagunaren antzekoa, lehen komentatu duguna, baina hemen tabletan. Beraz, aplikazioetan edo programetan aurrera joan ezkero, gero atzera bueltatzeko botoia hau da. Gero, hemen badaukagu beste botoi bat, sobre moduko sobre itxura daukana, hau da, aplikazio batetan ibiltzen ari bagara, eta pantalla honetara bueltatu nahi badugu, hori sakatu eta automatikamente pantalla honetara bueltatuko gara. Eta hau azkenengo botoi bat, hemen bi pantalla, bat abistaren gainean, irudi ez da. Bueno, hemen agertzen dira irekitako aplikazio guztiak. Ordenagailu normalean, aplikazio bat irekitzen duzunean, goiko partean agertzen da X bat, eta izteko X-ari eman, eta Y-ari eman, eta aplikazioa edo programa itxi egiten da. Kasu honetan, programak izteko modu bakarra da honen bitartez. Hone izakatu, momentuen jartzen du, no hay aplicaciones recientes, hau da, ez dago aplikazio programarik irekita, eta ez dugu itxiko, baina irekiko dugu joango gara menura, eta edozein aplikazio irekiko dugu, adibidez, argazkia. Hemen gaude. Ez eguna interesatzen aplikazio hau, eta menu nagusia joan behar garela, sobrari eman eta menu nagusia edo pantalla nagusiara bueltatuko gara. Eta, lehen esan dugunez, programak izteko, aplikazioak izteko Windowsen X bat dago, baina hemen ez dago halako aukerarik. Hemen programak izteko beti irekita geratuko dira, eta beti izkutatuta. Beraz, pantailara joan, eta hemen agertuko dira, hemen kasu honetan bat irekiko dugunez, bakarra dago, baina irekiko dugu beste bat, adibidez, menura joan, eta irekiko dugu programa hau. Programa hau, oso interesgarria gero komentatuko duguna. Menura bueltatuko gara, eta, supuestamente, bi programa ditugu irekita. Programa horiek izteko, pantailara joan, eta hemen agertzen ezkigu, Hemen sakatu ezkero, eta eskerrara eta eskumara bultzatu ezkero, ikusten duzu esan desagertzen den irudia, hori da programa iztea. Beraz, botako dut alde batera, eta programa itxi egin dut. Hau, aldiz, irekita gongo da, eta memoria eta bateriare kontsumitzen ari da. Beraz, komenigarria da, noiz behinka, ez badago erabiltzen, halako gauzak iztea. Bota ingo dut, eta ez daukat inongo aplikazioek irekita. Menu nagusia bueltatzeko eta atzera bueltatzeko. Gero, eskerreko partean,
agertzen dugu ordua, bateria eta konexioak. Honek lasterbide txiki bat dauka. Hemen klikatu eskero, normalen agertzen da erlojua, edo konexioetak agertzeko, edo bestea konfirmatu inberko du gero beranduago. Baliodi pantalla bakarra dagoela, baina mobi eta moduan, kasu honetan GDB 4.1 Android sistema eragira daukanez, 5 pantalla aurkituko ditu, eskerra eta eskumara joan eskero, bat, bi eskerretara, eta guetuko erdiko pantailara, eta beste bi eskumatara. Pantalla hauetan, hau izango zen, ordenagailuko 5 eskritorio moduan, hemen eskritorio bat, hemen beste bat, eta erabiltzeko funtzionamendu berdina dauka. Gauza da, antolatzeko zorabilgarria dela. Hemen eukidezakegu adibidez interneterako lasterbideak, hemen mezuak edo YouTube edo Wikipedia erabiltzeko, beste baten erabiltzakegu ikasketarako aplikazioak, beste batean, ez dakite ematiztegi, nahi dugun modua, nahiz eta gero, hori guk antolatzen dugu. Hemen, pantaila nagusian agertzen dena, guk antolatuko dugu, eta gure esku dago guztia.